A ver. ¿Has conocido ese? Máximo Romero. Sí. La última vez que le vi con pelo largo y gafas. Y además le vi en Pozuelo. Ahí va. Un partido. Lleva 2 años. Tiene el autobús de los jugadores. ¿No? Ez dakit zergatik. Ambiente. Ahí. Ni hitz egin dezaket? Juanan? Nik hitz. Kaixo, eguberdion Landare Rugby zelaitik, Landare Toki Rugby zelaitik, eta gaur ere zuzenean eskaintzeko moduan izango gea. Hemen Landaren jokatuko den norgehiagoka. Hain justu ere, berriro Espainiako bigarren mailako esango genuke, elite mailako norgehiagoka. 11. jardunaldiari dagokiona. Hernani Rugby elkartea eta Pozuelo Madrilgo taldea. Entzuten dituzue armailetako txaloak eta jokalariak zelairatzen hasi dira. Himno? Laster Hernanien eserki entzungo dugu eta gero berehala partida. Jokalariak zelaian eta armailari begira jarriko dira ilaran. Gogoratuko dugu orain dela 3-4 aste isilunea izan zela, hemendik isilunea, garai batean Hernaniko jokalaria, entrenatzailea eta presidente izandakoaren omenez Juancho Rodríguez. Hori esan bezala orain dela 4-5 aste eta orain hemen minutuko isilunea egiten ari dira. Eta Laster ekingo zaio beraz 11. jardunaldiko norgehiagokari. Gogoratu behar dugu, Hernani... Sí, claro, claro. Sí, perfecto. Vale. No sé si Iñaki me oye, pero han encendido el marcador. Espainiako kopako norgehiagokan leian aritu zela. Handik Un pelín más, 10. kanpo geratu zen.
Vente un pelín más aquí. jokatutako Ahí, medio, ahí estamos, perfecto. Vale. hiru partidak galdu Espera, zituelako, Sibato, porfa, están baina jugando. neurri egokia emanez lehiaketa horretan. Eta geroztik berriro Elite Ligan dihardute Listo amarillos. gipuzkoarrek. Vale. Listo blancos. Vale. Epailea gaur Joaquin Santoro da, eta oraintxe ekin zaio norgehiagokari. Pixkanaka, hainbat xehetasun emango ditugu, baina bitartean jarri ezagun hasierako jardun honetan. Hernanik dihardu erasoan, ezkerraldetik, Urumearrekaren aldetik. Ahí se... No, Juan, está cayendo. Xavier Garmendiari egin dio pasetan, jarraitzen du jokoak, baina marrazainak Está buena. ikusten banderatxoa jaso du. Eta ondorioz, alboko sakea izango da. Ikus dezakezuenez eta pentsa dezakezuenez, landaretoki errubi zelaia naturala denez, naturala edo berdegunea duenez, naturala. No invadimos pasillo, no invadimos pasillo, blancos tampoco. Blancos, venga. Euri zaparradek Buena. eragina izan dute eta zelaia bigun dago, lokaztua zenbait lekutan, Anartzelosegik jarraituko dugu, ostikadatxoa eman du erasoan, baina Pozueloko defentsa ongi aritu da, baloia jaso, uztartze ireki eragin, eta orain aukera izango dute erabat urruntzeko Hernaniren erasoa ostikoz, baina ez du lortu baloia albora bidaltzea, Arturo Ribase jaso du hasiera batean, pase egin dio Jokin Oleari, eta orain berriz Pozuelo kontraerasoan, defensa lanetan, Anartzelosegik jaso, gorantzko ostika da, hasiera batean Pozueloko Gibeleko jokalariak baloia jaso, ondorioz Hernani hariko da berriro Ventaja de fuera de juego. Xabi Garmendiak eragin du uztartze irekia, eta orain ezkerraldean berrekingo diote erasoari Beñati Iradi, Anartzelosegi, baina Madrilgo defensa zorrotz ari da, tinko, Aieko Minerrek ala ere ezkerrera zabaldu, markagailuaren erdian esan genezake, eta berriro Aieko Minerrek Xabi Garmendiari baloia eman dio, Anartzelosegiri aitzinera herri zaio aurrera, eta hala ere aurrez adirazia zeukan epaileak zigor kolpea Hernaniarren alde, eta horrekin berrekingo diote jokaldiari. Jokin Olea Santos aritzeko asmoarekin ikusten dugu, hori da, eta luze albora bidali du Santos baloia Pozueloren zelaiko 20 metroko lerroan, baloia eskasaren bidez, alboko sakaren bidez, berriz jokatzeko ahaleginetan. Baloia erdiparera, bikain jaso du baloia Ibabek, eta orain uztartze irekia eragin ondoren, berriro jokatzeko pres Hernani erasoan. Baloia eskura jokatuz, Peru buru gainek hasiera batean, baina momentuz Pozuelo indarrean da defensan. Hala ere, Unas Goikoetxea baloia jaso eta uztartze irekia eragin du Indar Erratibelek, Anartzelosegi ezkerraldera, Peru buru gaine baloia jaso eta han egin dute.
baina jarraitzen du Hernanik Aieko Minerren bitartez, eta orain zer, zein pasea aurreratua egin du Hernanik. Aprobetxatuko dugu, baliatuko dugu. Mira, aquí va la marca. 15koa adierazteko, Pozueloren oraindik Aquí, mira, ahí. ez daukagulako. Aquí. Hernanin lehen lerroan, No hay balón, no hay balón. Beñatiradi, ezkerreko Vale. eskuin arroinak. Ya está aquí. Borfokatzailea, Vale, azaltzailea, vamos, vamos. bizen bakirekin, Einar Arratibel, Gracias, Kepa. berriro Arratibel azken partida hauetan jokatzen ari da, bere belauneko Crouch! lesiotik pixkanaka errekuperatu Bind! bigarren lerroan, lau Xabier Garmendia eta bost Elmo Ibabe, Set! 6 Julen Kano eta 7 Iker Izmendi hirugarren lerroan, 8 Giltza Jolander Zapiain, 9 Aieko Miner, 10 Anartzelo Segi, lehen aipatu dugun bezala, Egaletan 11 Ibon González, 14 Arturo Ribas eta erdian, 12 Peru Burugain eta 13 Benoat Lazaroto. Eta gibelean, Jokin Olea 15 zenbakiarekin arriskoa sortu du Hernanik, baina azkenean nolabait baliogabetzeko eskari egin du jokalari madrildarrak eta baita luze jaurtzi ere hiru laurdenetako lehen erdia. Perfecto. Ahí, vale. Ahí. Hortaz, Ahí, mantener pasillo, ¿vale? Porfa. Mantenemos pasillo, porfa, mantenemos pasillo. alboko sake izango Hernani entzat ikusten duzuen bezala Jolander Zapiain 8 zenbakiarekin da. Berez, 8 hirugarren lerroko Recoge pelota, Iñaki, por... Beraz, partidan azalkari orpokatzailean lanak egingo ditu. Iker Izmendik bi eskutara jaso du, baina epaileak Joaquin Santorok adierazi du aldearekin Hernaniren aldera egin duela sakea, alboko sakea eta ondorioz. Yo creo que está un poco mejor que en Quito. Vale, aunque está igual. Eskase zakeen, eskase errepikatzea edo uztartze bildua. Momentuz uztartze bilduaren aukera egin dute, nahiz eta beraientzat, nire ustez, zelai honek biguntasunagatik ez dien meserik egingo haiek okerrezpanago zelai artifizialean jokatzen dutelako. Ea ba, pasaibidetxoan baloia kokatu. ¡Hala, no! ¡6! ¡6! Madrildarrentzat izango da baloia. No, tú no. Zortziaren Gracias. baloia jaso. Eta ikusgarria Jokin Oleak nola harrapatu duen baloi hori goitik. Eta orain defensa kostika da, kontra erasoan hartzeko. Sí. Eta Madrildarren ostika da, Aieko Minerrek jaso du, eta orain Peru Burugain ziztu bizian abietu da, uztartze ireki eragin. Jolander Zapiain jaso du hasiera batean, baina Hernaniarrei aurrera hori zai baloia gaur uste dut askotan gertatuko dela hori. Lo estoy pensando, pero sí. Izan ditu bezala, berdegunean zenbait lekutan lokatza dagoelako, nahiz eta berdegunean belarra ere agerian den. Eta ikusiko duzen bezala, tarteka Hernanik laguntzaile dituen iragarkien desan tolak eta zengo genuke, haize bortitzak, badakizuen bezala Euskal Herrian azken egun hauetan haizetsua izan da eguraldia eta horrek eragina izan du, ikusten duzuen bezala zenbait iragarki ezin izan direlako garaiz konpondu edo berjarri. Hernaniren ordezkoen aurkitxoan Hendik Garriaga, Beñat Etxarri, Xabat Untzue, Andoni Larrarte,
entre el crouch y el bind, no cierres tanto, ¿vale? Mantén la distancia oreja con oreja, ¿de acuerdo? Ekaitz Arrozkide, Aimarreko Arrotxategi, eta nabarituko duzue hiru laurdenetako lerroan Crouch! Beñat ari zeta falta dela. Bind! Gehiagokan. Set! Txartele hori jasozuelako, txartele... ¡Juegue! ¡Jueguela! Eta ondorioz, gaur ezin du partida jokatu, txartel gorria. Eta bere utxunea... Sí, pero tú tienes que empezar detrás para poder correr, ¿vale? Benoa Lazarotok beteko du eta aldaketaren bat edo beste eginda. Errani jaso du bere zelaiko 20 metroko lerroan, baloia goitikakoa, uztartze irekia, orain Lazarotok ¡Placaje! eman dio baloia, eta uztartze ireki hori osatu ostean, Aieko Minerrek albora jaurti nahi zuen, baina ez atela baloia, Pozuelo Espera que haya hacia adelante. erdiak ongi jaso du, baina Ahí adelantado. epaileak, Joaquín Santobe epaileak, Aquí, ¿vale? Esta es la marca. aurreratu izan dela adierazi du eta uztartze bildua. Sí. A ver, si su espalda está recta, yo no le puedo exigir altura. Yo le puedo exigir oreja con oreja antes del bind, ¿vale? Einar Arratibel. Ikusiko zen bezala Einar Arratibel azalkaria belaunean lotua du, belauna. Lehen aipatu dizugun bezala, Crouch! Ebakuntzaren ondoren, Bind! denboralditxo bat errekuperazio pasa ondoren, ja jokatzeko moduan da, eta gaur hasieratik Erranirentzat baloia Jolanda Zakinek Arnaltze Losegiri, eta orain Benoat Lazaroto baloia jaso, uztartze ireki eragin da, zigor kolpea eragin du. Beñat Lazarotok eragindako uztartze ireki horretan, eta Jokin Oleak urrunduko du baloia. Zelai erditik. Eta albora bidali du. Bestalde esan behar dizuegu, lehen hau bigarren itzulia dela. Aurten bi itzulitara dute liga. Lehen itzulian, joan zen irailaren 2025 irailaren 28 jokatu zuten, eta Pozueloren etxean, Madrilen, 21 eta 22 Juliope, mantenemos! Bien! Erranik 3 enseo egin zituen, Irimon Gonzálezek, Peru Burugainek eta Lazarotok. Eta Pozuelok 2 ensego egin zituen, Jeremias Palerok eta Zigor ensegu bat, eta azkenean Erranik 21 eta 22 irabazi zuen han lehen zatian, 11 eta 17 aritu ziren Erraniarrak aurretik, beraz, hanko partida... ¡Placaje! ¡Bien de pie, bien! Errepikatzen duen Erranik. Aieko Minerrek ezkerraldera, Arnaltze Losegiri, Arnaltze Losegik Unaz Goikotxe gazteari, eta jarraitzen du jokaldiak Arnaltze Losegi berriro baloia jaso, ezkerraldera, Zelai Erdixamarrean, Aieko Minerrek orain jaso, Soropilatik edo Berdegunetik, uztartze irekian, berriro Aieko Miner, Arnaltze Losegi, Arturo Ribasek baloia jaso du bi eskutara, eta jarraitzen du Jokin Oleak jokaldia, baina oso zail dago gaur zutik irautea baloiarekin. Aieko Minerrek Beñat iradiri, eta honek talka egingo du. Ondo gaindituta defensa, Arnaltze Losegik orain jokaldia, Julen Kanoren laguntza zuen, gaztearen laguntza. La coges la... Aieko Minerren baloia jaso du, Berdegunetik, eta orain Einar Arratibelek ¡Es hacia atrás! ezkerraldera pasea, haze borroka lehen minutu hauetan, Erranik irasoko asmoa duelako, eta
Momentuz, Pozuelo defensan ongirea eta baita Madrildarrek zigor kolpea beraientzat izatea lortu ere. Lehen aipatu dugu, bainat Arizeta ez dela izango, ez da ere partida askotan lehen lerron aritu den Infante, baja ditugu. Xavier Lucas ere ez da eriko, honek ere txartela jaso zituelako azken partiduan. Oiek zenbait utxune gaur, erranik dituenak, baina gainerakoak ez hasieratik, baina gaurko jokalarien zerrenda osatzen duten jokalariak. ¡Rack! De pie, jugar de pie. No, un lío pie aquí. Un pie aquí. Momentuz markagailoan Usna, ya da orden bete da. Un lío pie, atrás. Locos, 6. Bien. Placaje, no manos. Kasik ez dugu zalantzarik, batez ere berdegunea soropila dagoen moduan egonik. Orain Pozuelo erasoan, jada Hernaniren zelaian da, 10 metroko lerroa, baina orain... Bien, juego! Golpea Pozueloren kontra, Narzelosegi ostikotatxoa. Pozueloko lehen erdiak, hilordeak lehen erdiak jaso du ongi berdegunetik, baina ez da oso luze izan ostika da. ¿Tiene aquí? Epa. Ahora. Arríglate un poco el micro. Ahí, mirando para Cuenca. ¿Cómo? No. Esto es un jugador pegado y el otro es un jugador que va al suelo y enseguida sale. No es lo mismo, ¿vale? ¿Para aquí? ¿Tú aquí? Zazpi jokalarierena. Lehen postuan Unatxi Goikoetxea, Xabi Garmendia, baina atzera gibelea zin izan du Julen Cano baloi jaso, bai... ¡Se acabó la ventaja! ¡Caje! ¡Suelte! Jaso no. Eta... Suelo y sigues estirando del balón. Tenía 3 apoyos en el... Estiras del balón, no se puede. ¿Vale? Ostikos... He dicho porque él ha dado por el contrario y mete la mano en el suelo. No, pero es que en este caso llevo la mano. Como apoya la mano, también está en el suelo, ¿vale? Por eso dije placaje, ahí tenías que soltar. Aquí, ¿vale? Abre. No cierres, estabas bien. Vale, voy atrás, Lehen itzuliko laugarren jardunaldian, Hernanik lehen postua lortu zuen, hori laugarren jardunaldian izan zen. ¡Sí, ahí puedes! Beraz, sigue el mismo mol. Aurten jada lehen postuan jartu. Vale, ha ido al suelo. Naizta orain laugarren postuan izan, orain aipatuko dugu sailkapena. Egungo sailkapena azale partida bozkatu zela. Baina lehen itzulian, laugarren jardunaldian, vamos allá. Jugatuta. Mira qué bonito está el campo acá. A ver. Aquí, vale, es línea media aquí. Vale. Lo que os voy a pedir, y lo importante es en el crouch y el bind, mantener hombros por encima de las caderas y mantenernos oreja con oreja. ¿De acuerdo? Vamos a hacerlo eso. Vamos. Jokalaria que elkarren kontra jarduteko jokatzen, heltzen herrietatik. Crouch! Aieko minre jarriko du baloia beti ere abantai txiki bat taldeari emanez lehenko abantaia Jolander Zapiainek bidali du baloia gibelera, per buru gainek jaso ondoren, aieko minez Perdón, 9 aurrelariek aleinek duten listo, ya estamos.
jokatzeko, Anartzelosegik ezkerraldera, Jokin Olea tartekatu da. Hernaniko gibeleko jokalaria, baloiari tinko eutxi, Uztartze irekia. ¡Caje! Momentuz. Bien, listo, bien jugado. Zen ari den Arren Hernani, Olimpiko Pozuelo, ongi aria defensa. Benua Lazaroto baloia zeukan eskuetan, baina galdu egin du. Plakaje jaso duelako eta ondorioz Madrildarrak orain agintzen naiz eta aurrelarien indarra Hernaniarrena gogorra izan eta lortu baloia ez izatea garbia Pozuelorentzat. Aski kostako da gaur baloiari tinko eustea, aipatu dugun bezala. Zona de 10 metros. Te has retirado completamente, ¿vale? Buen trabajo. Gracias por avisar. Egin duelako eta biguin dagoelako. Eguraldiri dagokionez, gaur behintzat estalita zerua, baina ostartetxoak ere zabaltzen ari direla ikusten dugu dakuzagu landare toki erruk bizelaian goialdean. Eta ikuslearen erantzuna ez aparta, baina Iñaki. Armaia Vale, Iñaki, ¿me oyes? txasik betea, Iñaki. eta bestaldean, urrumeldean ere badira gazte batzukan, eserita basai. Eta hain justu ere, Hernaniren aldeko alboko sakea izan da, orain erasoan Anartzelosegik zangoz jo baloia, Vale. baina Vamos allá. Bien, muy bien. Madrildar irula ordenetako jokalariak baloia jaso eta albora bidali du, baina No, ya le han tocado. Aquí. justo ostikada joan ¿Cómo? lekuan izango da, Sí. alboko sakea Vacío, vale. etzegoelako nire ustez emerreko lerroaren barrualdean. Vale, no invadimos pasillo, porfa. Blancos, no invadimos pasillo, ¿vale? No cierres. Osoa, zazpina jokalari, Xabi. No es nada. Vale, placaje. Xabon. No. Uztartze irekia eragin. Tienes acceso al balón, no es lo mismo. Eskura jokatzeko moduan izango dira aurrelariak. Bien, suelte 3. Bien. Pozueloren zelaian jada, oita iberreko lerro esparruan, Anartzelosegi bakarrik da. Berriro eskuinaldera jotza erabaki du. Baloiari eutxi. Bien. Hernaniko Bien. ordenetako lerroia. Bien, atrás. Bien. Atrás, ahí mantenemos. Bien. Baloia jasota tartea egiteko. Uztartze irekia. Adierazi du Santoro epaileak. Baloia izazkatzeagatik edo ulertu dunik. Eta orain zigor kolpea. 23 minutos van. ¿Qué? Lortu dute Madrildarrek, sí. Baita zangoz ostikatu ere luze. Pero yo he dicho fuera juego, ¿no? Ia. Ah, vale, no. Luego te explico bien la jugada. Alboko sake motza, legezko ala ere, baloi erori zaie Madrildarri, baina atzera, beraz, jarraitzeko adierazi du Santoro epaileak. 7, 4, 7, atrás, 7! Zaien, ostikada luzea, defensakoa. Avanzado. Baina epaileak txistua jodu Santorok eta Madrildarren kontra oker espanago ostikatu duen jokalaren aurretik atera delako bila taldekide bat. Gogoratzeagatik, Hernanik etxean jokatu zuen
Kopako azken partidan. Vale. Zazpi eta 23 galdu zuen El Salvadorren kontra. Eta ligan gogoratuko dugu, lehen itzuliko partidetan, aprobetxatuz, baliatuz jokoa erdialdean dela, garaipenarik ekin zion txapelketari Hernanik Lesabilezen kontra joan zen irailean 21-ean, 2005ean, 27 eta 17 irabazi zuen. Lehen aipatu dugun bezala, bigarren jardunaldian Pozoloren kontra jokatu zuen Hernanik hemen Landaretoki errugbi zelaian, urriaren 5ean, 17 eta 19 barkatu, 21 eta 22 irabazi zuen Hernani bigarren jardunaldian, hirugarren jardunaldian Valentzian urriaren 5ean Valentziak 17, Hernanik 19 laugarren jardunaldian, justu ere, sailkapeneko lehen postuan aupatu zuen partidan, Hernanik 30 eta 10 irabazi zion Belenosi urriaren 19. Vamos a poner un sitio que esté más bien. Bosgarren jardunaldian. Hemos corrido 4. Ya, pero tú piensas que has corrido. Venga, tranquila. Lehen partida galdu zuen Hernanik, San Cugaten, Katalunian, urriaren 18an, 36 eta 26, lehen zatien 16 berdindu ondoren. Seigarren jardunaldian, Hernanik etxean jokatu zuen partidan, Las Rozasen kontra, 33 eta 17 irabazi zuen, jonden azaroren 3an. Zazpigarren jardunaldian, derbia, Euskaldunen arteko derbian, Gernikan, En el crouch, no mantenemos el oreja con oreja, no vamos a poder pasar. Joan zen azaroren 8an, 8garren jardunaldian, etxean, hemen Landaretoko zelaian, alde handiz irabazi zion Hernanik Cisnerosi, 53 eta 7, hori aurtengo urtarrilaren 11an izan zen. 9garren jardunaldian, lehen itzuliko azkenenkoan, Fenixek 33 eta 14 irabazi zion Hernaniri. Alegia Hernanik bigarren partida galdu zuela lehen itzulian Zaragozan Fenixen kontra 33 eta 14. Bigarren itzuliko kontuak ere aipatuko ditu, baina orain zelai erdian Jolander Zapien baloia jaso, Unas Goikoetxeak aurrelarien arteko pixkanaka Hernanik irakotsi nahi du bere indarra, orain Anazelosik motzean Julen Kanori eman die baloia, honek sartze irekiera egin. Jokoa jarraitzen du ezkerraldea, Ieko Minerren bitartez. Sartze ireki aurrelariek eragindako Ieko Miner, Anazelosegi, Lazaroto, baloia ongi eutxi. El primero. No, estaba bien, está aquí. Ustartze irekierakin, baina baita zigorkolpea eragin ere. Hor ziren Einar Arratibel eta Beñat Iradi ere, baina baloia behar den garaian izazkatzeagatik, hori ulertu digo epaileari, Santoro epaileari, zigorkolpea Hernanien kontra. Lehen zatiko, orain arte etena hundirik ez da izan, ordu erdia betetzear da eta usna jarraitzen du markagailuak. Ligari dagokionez, elite ligari dagokionez, bigarren itzulian, lehen norgehiagoka, Valentzian jokatu zuen Hernanik Lesabilesen kontra, eta 28 eta 26 galdu zuen. Ligako 3. partida galdu zuen Hernanik Valentzian. Bien. Eta iruditzen zait, partida horretan behintzat, lehen zati ona txukuna egin ostean, bigarren zatian pixka bat, behera egin zutela Hernaniarrek, ez dakite buruak pixka bat utxe egin eta bigarren zatian pixkanaka Abel estaldean nagusitu, partidan gainera momentu batzuk
desegokiek izan ziren Hernaniarrentzat, txartel batzuk, epailearen ustez erabakiren bat olak. Hay que retroceder, hay que retroceder. Sí, sí, hay que volver tú también. Vale. Neurri txiki batean partidari. Baina, zuzentzeko asmotan gaur ekin diote Pozuloren kontrako norgehiagokari. Hain justu ere, 11. jardunaldiko norgehiagokan. Momentuz, baloiaren jabetzan eta zelaiaren kokapenean, Hernani da nagusitzen, baina ez oso garbi, beste Pozuelo defensa gogorra egiten ari delako, eskura jokatzea Hernani, ala nola, baloiari... No, 8. Zaitasunak ere badira. No, hay un placaje. Encima, hay uno tuyo aquí atacando y tú has sentado 8. Pozueloko hirugarren lerroko giltza jokoz kanpo jarri delako. Eta baloia jokoz kanpo zela jokatzen delako. Ea ba, lehen aukera izango du. A 10, vamos a 10, porfa. Vamos a 10, porfa. Luego lo hablamos. Mana, luego lo hablamos, vale. Gaur Peñat Arizeta ez da, zelaian. Peñat Arizeta... 10. De aquí para atrás, donde quieras, te las tienes que ingeniar, ¿vale? El tiempo está corriendo. Azken partidoan, txartela jaso zuela eta gaur ez... Todavía te quedan 40 segundos, ¿vale? Un poquito más. Gogoratu behar dugu. Ponte detrás. Sí, está el tiempo corriendo. Gogoratu dugunez Peñat Arizeta, momentuz. Liga txapelketa honetan. 20 segundos. Zangoko jaurtiketetan, bai ensago transformaketan zein zigorko laketan. Eta injustu Anartzelo segida bigarren. Amarillo, retroceder. 11 tanto eta orain ez du... 7, te la está jugando, Ez du asmatu Anartzek jaurtiketetan. Hala ere, berreskuratu du baloia. ¡Suelta Amarillo! ¡No suelta! 6! No sueltas claro, vale. Primero hay que soltar, luego por el balón. Limpiado. ¡Placaje! Limpiado. Jabetzan, orain Beñat iradik eskuinera Eina Arratibelek Lazaratori eman dio, Lazaratoko ostikadatxoa erasoan jarrutako, baina kontra erasoan orain Piko Pozuelo baloi ez delako aterako. Benoat Lazarato... ¡Salir! Zangoz jo. Eta Magildarrek... Amarillo! 9-2! Dute baloia luze kontra erasoan, defensan. Bien. Anartzelosegik bere esparruan jaso baloia. Goitikako ostika da. Bikain eutsi dio Magildarrak baloiari defensan. Anartzen talkari erantzunez eta orain baloia aurrera erori zaie Madrildarrei. Ondorioz, Zarze bildu Hernaniren alde. Esan ditu dato batzuk, 43 tanto lortu ditu. Sí, pero yo creo que el balón está libre y que llegas bien para jugar. Luego te resbalas, ¿vale? Sí. Nahizetan kontuan hartu behar den talde... Perfecto. Talde kirola dela, eta batzuekin seioak egiteko bestek gogor jardun behar dute lehian, hala ere, bueno, aipatzearren, ensegu gilen artean, Hernani taldean, Anartz Elosegik 7 ensegu egin ditu, ensegu gile nagusia da, Xavier Lukasek 7 egin ditu orain arte, gaur ez da, zelaian, txartelengatik, eta 5 ensegu egin dituela, Jokin Olea, gaur bai, taldean da, astapenetik ari da Jokin Olea, 15 bakiarekin, jaurti ensego egiteko aukera berreskuratzen dituen Jokin Olea. Ezkerraldera, ikusi duzue baloiaren jabetza jarraitzen duela Hernani, Jonander Zapiain, Aieko Miner, eta Jokin Oleak baloia jaso ostean, 20 metrolaraino ailegatu dira, Hernani Pozueloren zelaian. Baloiari eusteko... Julio, bien, pasa atrás, allí! Hernani
¡Hacia atrás! ¡Está hacia atrás! Vale, recuperada, 6 igual. Madrildarren apurtu egin dute. Está dentro. Zaurrolaxe jarraitzen. Julio Pie, juegue! Baloiari eusteko ahalegin handiak egin behar dute. Bi taldeek egin behar dituzte. Orain Ibon Gonzálezek momentuz Olimpikoren erasoa gelditza lortu du. Xabi Garmendia baloia eskuetan pasea egin du, baina Pozueloko ezkerregala baloia jaso du, apurtu du, baina aldez aurretik Santoro epaileak aurrera pasea, baloia erraniarrei aurrera hori zaila dirazi du, eta uzartze bildua izango da, baina Jonan Desapien vale, pero qué número es. Jartuta dago edo ez. Pues vamos aquí, marca. Jarraitzeko moduan da. Marca. Jokalari indartsua eta aurren La melee, en la anterior hemos perdido la estabilidad. Vale, vamos a recuperarla, por favor. Bikaina erakusten diarduen jokalaria, batzuetan azalkari ofrokatzaile, beste batzuetan Gracias. Hirugarren lerroko giltza. Horraxa jokatzen ari da. Eta horretan aldiz, Einar Arratibel. Lehen zatia amaitzear dugu. Lauzpa 5 minutu geratzen dira, eta markagailua ez da mugitu. Utsuna eraso, arriskutu ez batak eta ez besteak egin. Aukera gehixeago sortu bai Erranik, baina ensegolo errora hurbiltzeko ahaleginak egin arren. Erranik ez du lortu oraingoz ensego egitea. Jokoa zelaiardian diardu, eta orain zigor Kolpernaniren kontra ikusten zuen bezala Ulia Gurpilak edo pneumatiko enpresaren iragarkiaren azpialdean, naiz eta iragarkia hautsita egon. Que retroceder, 6, seguimos. Seguimos bajando, bien, chuta. Laguntza haundiak eta asko behar ditu, edo zen kiroletan. Eta biztan da, errubian ere gauza. Parado, tiene que haber balones disponibles, por favor. Jugu, tarteka, oso beharrezkoa direlako laguntzaileak, sos arloan batez ere, eta bestelako laguntzak ere hartzen ditulako gustora klub bakoitzak. Pero te estoy esperando. Orain CMO iragarkiaren azpialdean jarriko du Olimpiko baloia, eta baita lortu ere naiz eta hemengo zaleak pensatu duen alde handi xamarrarekin jarti duela eskasa, eta orain kontuz Erne aukera apartatu duelako Pozuelok partidako lehen enzo egiteko. ¡Manos! ¡Manos! ¡Bien! Erraniren zelaian esparruan dira, 5 metroko ensaiotik 5 metrorako lerroaren gainaldean, uzartze irekia. Porfa, apoyo! Zuelen alde da baloia, berdegunetik jaso eta ea ze jokaldia antolatzen duten Madrildarrek. Aurrelariekin zulo egin nahi dute, tartea egin kontrarioen artetiko aurrelarien artetik, gero eta hurbilago, ensego lerrotik, pare bat metrora, eta zigor kolpea dirazidu Erraniren kontra Santore epaileak, baina arriskutsua izan daitekena ensego lerrotik 5 metrora izango delako. Erraniren zelaian... Quitan esos golpes ahí, no se... Vale. ¿Quieren melee? Por favor. ¿Quieren melee? Edo eskura jokatu. Horreza errexia izaten, edo badirudi uzartze bilduaren bidez irabazi nahi dituztela metroak Olimpiko Pozuelok. Lehen aipatu dugun bezala, lehen itzuliko bigarren partio jokatu zuten elkarren kontra, joan den irailaren 29an,
Eta 21 eta 22 irabazi zuen Hernanik. Eta gaurkoan ere parean direla, naiz eta momentuz geixeago euki baloia eskuetan, eta Ernek uzartze bildu horren ostean zigorkolpea alde adierazi duelako Santoro epaileak. Madrilarren alde, hauek berriro aurrelarien bitartez puskatu nahian defensa. Zulatoinean, 2 metrora, ensegorrotik metro batera ere jada uzartze irekian. Eta utzi arte, defensa utzi arte jarraituko dute Madrilarrek aurrelarien bitartez. Ea ba, Hernanik eusten dion defensari. ¡Julio Pie! Zalen aupadarekin, animoekin. ¡Julio Pie! ¡Blancos, último pie! Hortxe. Se le ha caído. Hernaniarrek defensan laportu dute. Arturo Ribasek ezkerra aldetik. Jarraitu jokon, baina ez du abantaila legerik ikusi. Uste zuen olimpiko ari zela eraso, baina ez. Hernanik laportu baloia eta aldez aurretik adierazia zeukan zigor kolpea epailea. Sí, se le cae. Vale. Por favor, si estamos defendiendo la línea, no nos adelantemos con el cuerpo. Un pasito atrás. Vale. Lazpa 5 metrora eta zigor kolpea zer erabakiko dute Madrilarrek. Nos mantenemos en la línea, ¿vale? Oain oso erresa zeukatelako Madrilarrek agetarako jaurtiketan lortu nahi dituzte hastapeneko 3 tantoak eta lehen zatiko azkenak izan daitezkeenak. Izan ere, lehen zatiko arauzko denbora agortu da eta luzapenean ditugu. Ea ba, Pozuloren joko zabaltzaileak zer lortzen duen. 10. Tiempo cumplido. Eta baita lortu ere joko zabaltzaileak eta vale, número 10, 3 puntos. 10, 3 puntos. Utz eta 3 lehen zatian. Pero Olimpiko Pozuelo lehen zatiko azken jokaldian zigor kolpea baliatuz agetara jaurti eta hastapeneko 3 puntuak esan bezala lehen zatiaren amaieran. Momentuz, hortaz, Hernanik utz, Olimpiko Pozuelok 3 lehen zatian.
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala eta gero bigarren parte bat egingo genuke partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera eta jokoen bitartez barrubi mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
A ver. Vale. ¿Estamos bien? ¿Y? ¡Hombre! Árbitro, que no ves nada. Espera, dame un minuto. Vale, estamos, Andeni. ¿Listo, blancos? Berriro Vale, amarillos, ¿listo? ¿Listo? Vale. Partidaren eskaintzan eta oraintxe jabierazi du Santorok. Jokoan bigarren Hacia atrás el juego. zatia. Bien. Etxeko taldeak Hernani eta ¡Placaje! CRC Baja, baja. Pozuelo. Ez olimpiko nik esan dudan bezala lehen zatiko 8 aldiz gutxienez. Men Pozueloko zuzendaritzako kide batek aipatzen dit. Eta arrazoi osoz nire hanka sartzea. Beraz, errepikatuko dugu CRC Pozuelo dela gaur. ¡Placaje! Hernanin diarduen Madrigo talde. Uliopi. Bigarren zatiari hasiera eman dio Santore epaileak, esan bezala. Lehen zatian huts eta hiru aurretik Pozuelo. Eta Atrás. Baja. jarri dute jokoan Madrildarrek baloia, aurrelarien bitartez orain. Está bien, de pies y manos. Bien partido, bien los dos. Usteko, pixkanaka Hernaninen zelaiko oitaino erroraino ailegatu dira. Eta orain Douglasek barkatu. Joko zabaltzaileak ostikadatxoa, erason jartzeko. Ezkerraldea bideratuko dute jokoa, baina momentuz Hernanik lapurtu du baloia eta baita Lazarotok ere erasoko ostikada jo eta hortxe diardu jokoak Hernaniren 20 metroko lerroaren inguruan. Huts eta 3 markagailoan Pozuelo aurretik. CRC. No. Placador. No lo cojas porque no va a ser lento. No te voy a pitar. Venga. Ez delako Olímpico Pozuelo, CRC baizik. Está bajándote la altura y él está bien. Bien limpiado. Baja allí. Erasoan diardu CRCek, Pozuelo, ustartze irigitik baloia errekuperatu edo baloia jokoan jarri. ¡Placador! Eta Hernaniren 20 metroko lerroa gainditu dute jada Madrildarrek aurrelarien jokoan. Baja. Eta eskuinaldera alboko eskuineko marra, baina ez du ongi baliatu ensaioa egiteko, jokaldia egin du. Eskuinaldean. Vale, perfecto. Bien. Zailtasuna ditugu. 17 fuera de juego. Elastiko zenbakiak ezagutzeko. Madrildarrena gaitze, okarrez banago, ostikadatxo hori. Gibeleko jokaliak garretak egin du. Baina, zorionez, Hernanik jarriko du baloia jokoan. Bestetik izan dizugu 11. jardunaldia dugula jokoan. Vale. Beste partida batzuk ere badira. Eta atzokoa, hain zuzen ere. Atzo jokatu. Va a pedir palos, vale. Pasa que tengo el tiempo parado, pero sí va a pedir palos, vale. Katalunia aldea. Vale, está. Sankuatek, 31 eta 20 irabazizeo ¿Quieren palos? Vale. Taldeari. Sankuatek 31, Fenixek 20. Ondorioz, hauxe genuke momentuz, gainereko emaitzen berri jakin gabe. 6. Eta kontonatu gaben landara jokatzelari den partida. Si la tocas el golpe. Sankugat da, 11 partida jokatuta, 39 puntu dituela. Bigarren, Fenix Zaragoza. Etengo dugu momentuz zailkapena, Hernani. Balón, porfa. CRC beste 3 tanto gehitu diulako markagailuan.
hain zuzen ere, bigarren zatiko 4. minutuan huts eta 6 CRC Pozuelo aurretik jarri da. Esan dizuegu, sailkapenari begiratuta. Bigarren postuan, Zaragozako Fenix, 32 puntu dituela, 11 partida jokatuta eta gainerako guztiak, sailkapenean 10 partida jokatu dituzte. Gernika, 3. postuan da, 32 punturekin. Laugarren Hernani, 31 punturekin. Cuidado. 7 garaipen eta 3 partida galduta. Las Rozas 5. postuan da, 27 puntu dituela. 6. Pozuelo, gaurko Hernaniren kontrarioa, 26 puntu, 10 partida honek ere. Pozuelok 5 partida irabazi ditu eta 5 galdu. 7. postuan Valentzia da, 17 puntu dituela, 10 partida jokatu. 3 irabazi eta 7 galdu. 8. Lesabelles Valentziakoa, 15 puntu ditu, 3 irabazi eta 7 galdu. 9. postuan da Belenos, Asturiasko taldea, 11 puntu dituela, 10 partida. 2 irabazi eta 8 galdu. Eta azken postuan Cisneros, 8 puntu ditu, 8 partida jokatu ditu, 2 irabazi eta 8 galdu. Bestetik, aipatuko dugu Hernani dela, San Cugat dela, 337 tanto dituena aldeko, gehien dituena. Hernani dagokionez 237 ditu alde, eta kontra 208 defensarik onena da, edo tanto gutxin jaso duena. Eta horren inguruan, Pozolori dagokionez 279 tanto ditu alde, eta 220 kontra. Beraz, estadistikei dagokienez, Hernani hobea du Pozuelo baino, CRC Pozuelo baino. Aldaketak, pixkanaka, gaurko norgehiagoka honetan. Lehen zatiko 7. minutuan hasi dira neurri handi baten aldaketak, naiz eta CRCek 23 zenbaki duen Montero zelairatu duen bigarren zatiaren hastapenean. Orain Hernanin Abezia zelairatu da, bigarren lerroko Abezia, Jose Luciano Abezia, hemen Pepelu deitzen diote gehienek. Aurrean pisua eta altura emango di jokalari horrek eta esperientzia eskarmentu ere bai. Eta horrez gain, ikusten zuen bezala 16 zenbakiarekin, Endika Arrillaga Arroin, ezkerreko Arroina zelairatu da. Eta Baskaria. Hemen badakizuelean aipatu dugu, Hernanik klubari eusteko, zenbait diru eta kontu dituela, babesleak. Eta horien artean, zozketa egiten da partida gehien eta esango genuke. Tartari dagokionez, 406 bat zenbakia, baten batek. Jarraitzen badu streamingen bitarteko kontu hau. Eta Baskaria, Baskide, 0,99. Eta Baskideentzako 89 zenbakia da. Itsasburu Sagordotegiak Baskaria eskaini du. Eta
zozketaren bitartez 0-9 zenbakia atera da. Bazkidei dagokiena, bazkideek aukera dute partidua betxeko partida guztietan bazkari bat irabazteko. Eta gaurkoan 271 da tarta jasoko duen zenbakiduna, Galarraga tarta, eta bazkideen artekoa Itsasburuk eskainitako 89 zenbakiduna izan da irabazlea. Aldaketa gehiago eta zigor kolpe Erranin alde. Kronika egunkariaren gibelean Erranik jokoan jarri duena. Bigarren zati honetan, Aimar Gorrotxategi ere zelairatu da, 23 zenbakia, oraingoz txukun, garbi. 23 zenbakia garbi ageri da. Baina Laizter bere jazkera ere zikinduko da. Eskasa, Hernaniren alde, Jonander Zapiainek, ezkerraldera jokoan Hernani. Pozueloron zelaian, Xabi Garmendia. Baloia motzean pasa eta Aritz Olibentza ere, bigarren zatian sartu da, Aieko Minaren ordez Uzartze erdia. Eta berak lehen ekimena egin du, jada, orain Uzartze irekia Erraniren alde. Baina Olimpiko barkatu. Beñete berriro ateratzen zen, baina da CRC Pozuelo. ¿Va a ser aquí el golpe? Va a ser aquí el golpe. Vale. Capitán, ven. Sí, espérate, capitán. Ven. Vale. Tu número 20. Tu número 19, por favor. Jokoan baloia itxura guztiz, alboko sakera eskasera bidaliko du. Y yo lo resuelvo, ¿vale? 19. Vale. Os voy a hablar directamente a vosotros, ¿vale? Acabáis de entrar en un partido que lo estamos haciendo los dos equipos a la vez. CRC Pozuelo aurretik. Y ahora vosotros, capitanes, hemos entrado en una dinámica de protestar cada decisión mía que le habíamos avisado. Arturo Rivas hemen ezkerri galean dao. Venga, vamos a... Vale, número 9, entrada lateral. Abeziari zerbait adierazi epailea, baina momentuz zelaian da. Eta Arrozpidek oso leku egokian kokatu du baloia ostikoz, alboko sakea. Hain justu ere, Errani laguntzaile duen Zulaika laguntzailea, asesoria. Pankartaren gibelean jarriko Jolandarrek. Zapiainek baloia jokoan eta bi eskura Hernanik jaso du eskas hori bultzaka. 5 metroko marratik gainetik pasa dira eta orain ezkerraldera zabaldu dute joko Hernaniarrek. Arnar Zelosegi jaso du baloia, Uzartze irekia, Olibentzak, Jolander Zapiaini eta ensegulerrotik metro batera geratu dira edo egin dute defensa CRC-koek. Hala ere, zigor kolpea Hernaniren alde. Hagen azpialdean, ensegulerrotik 5 metrora jarriko dute Hernaniarre jokoan zigor kolpeari. Uste dugu Uzartze bildua hori da. Eta saiatu da Madrilgo jokalaria. La apoyó. Olibentza baloia lurrean utzi duelako, Olibentza edo. Eta pesatu du Madrildarra jokoan jarri duela baloia, baina ez utzi du besterik gabe. Eraso antolatzeko. Eta horrelarien bidez nahi du Hernanik
Baloia, Olibentzak eskuin aldera. Baina hor da, Madrilarren defensa, zorrotz. Jokaldia garitzeko, orain Xabi Garmendia. Uztartze irekia, baina zorrotzari dira Madrilarrak, dago defensan. Ez dute barkatu nahi. Ekaitz Arrozpide kostika da txoa, egalera, eta ez da llegatu. Baina aipatu dugu, Pozuelo baliatzen ari dira aukera guztia zigor kolpeak gauzatzeko. Eta horrez gain, defensa ere zorrotza, beraz, Hernani badu nahiko lana defensa hori gainditzeko, partida hau bere alde jartzeko ahaleginetan. Etena orain momentu honetan. Madriko jokalari bate eta baita Hernaniko jokalari ere. Ikus dezagun zein den. Bigarren zatian zelairatu den. Beñat Etxarrik sorbalda edo lepuztaia min hartu du lepuztaian eta utzi egin beharko du zelaia. Ea zein zelairatzen den. Jokoan berriro, epaileak adierazi du Santorok. Luze Madrilek ostika da, baina Anarzelosik ere gogor erantzun du. Goitikako baloi hori. ¡Hay juego! Jolander Zapiain, baloia eskuin aldera. Arrozpidek luze. Zangoz. Baina baloia jasotzeko arazorik ez CRZ, baina defensa Hernaniko defensa gainean zen. Ostikadaren ondoren eta lortu dute gutxienez. Madrilarren Ensegulerroraino gehiago hurbiltzea. Ensegulerrotik 15 metrora edo 15-18 metrora. Jarriko du paileak jokoan bigarren zatiko 14. minutuan garela. Bestetik, nazio arteari dagokionez, badakizue, gizonezkoen 6 nazioko txapelketa torneoa jokoan da. Nazioarteko lehiaketa batzuk ere bai, baina... No, sí, casi la agarra. Jarraitu duguna... no fue un manotazo, la agarró y casi se la queda, ¿eh? De hecho, agradece la Belé. Eta baita ere, nagusitu Eskoziarrak 31 eta 20. Espera, que si no se te va a caer. Jokaldi honak eginez, nagusitu zen Eskozia gainera. Cómprate un silbato, Javi. Inglaterrari utsak eragin, eta baita falta asko ere, zigor kolpe asko ere, eta jokalari bat, Inglaterrako jokalari bat, ezkerri egalekoa, kanporatu izan zen, bigarren txartela jaso ondoren. Bestetik, Irlandak irabazi zion Italiari, eta gaur arratsaldean, lauetan, Gales, Frantzia izango da bigarren jardunaldiko norgehiagoka. Hemen Landaretoki Errubizelaian, jokoan da berriro, edo behintzat Santoro epaileak jokoan jarriko du, uztartze bildua eta Hernanik zigor kolpea eragin du. Hastapeneko lehen tantuak lor ditzake zigor kolpe honen bitartez.
eskasa, beraz. Hane, pantailan ikusiko dugu lanerako segurtasuna segurlan, laguntzaile Hernanik, Erleak ere naiz eta pankarta iragarkia ez ikusi, hor da. Alboko sakea, Hernanik jaso du, Hernanik irabazi du, eta orain Uztartze-Laxoan bultzaka lortu nahi du Hernanik partidako lehenen zegu albaldin bada. Uztartze irekia, Olibentza saiatu da baloia berdegunetik jasotzen, baina ezin izan du, eta orain ezkerraldera jokoa ostikadatxoa, Arkaitzek, baina ez da llegatu. Ez da llegatu, Madrildarra aurretik jarri zaiolako, ez da llegatu, ensegu egitera, bigarren zatian zelairatutako Aimar Gorrotxategik. Ez du lortu ensegua, saiatu dira Hernaniarra, baina ezin. Eta orain CRZ-ek baloia defentsatik urrundu nahi, 10 metroko lerroainoa llegatu, han Arturo Ribasek jaso du, Anartz Elosegiri eman, Anartz Elosegiri Uztartze irekia, Xabi Garmendia, ahaleginetan aurrelari Hernaniarrak, Jon Andersen bienik eskuinera egin du pasea, errekaldera, oain berriro Zapiainek, jokoan jarri du ezkerraldera paseak eginez, defensa zorrotza orain ere CRZ-ek, Xabi Garmendia berreskuratu du baloia, oraindik ere CRZ-en zelaian, orain Unatx Goikotxeak ezkerraldera egin du pasea, eta handi hartute Hernaniarrek, jokoan agintzen, baina 15! zigor kolpea baloia izaskatzeagatik behar den garaian, minutu hauetan Hernani aritu da erasoan, aleginetan, baina CRZ-ek atera du etekina, alegia, baloia jabetu eta zangoz urrundu albora. Gure denbora gaintzen duenez, edo guk daukagun denboran, 18. minutua markatzen du, eta momentuz Hernanik ez du tantorik lortu. Esan dugu, lider Sankugat dela, 39 puntu ditu, 8 partida irabazi ditu, 2 galdu, 8 irabazi, 2 berdindu eta 1 galdu. Eta esan dugu, tantogilen artean bera dela 10 talden artean onena. 300 eta 37 tanto ditu aldeko. Zaragozako Feliz da bigarren postuan, 32 punturekin, 7 irabazi, 1 berdindu eta 3 galduta. Gernika, 3. 32 puntu, baina 10 partida jokatuta, 6 irabazi, 2 berdindu eta 2 galdu. Eta 4. momentuz, Hernani, 31 punturekin, 7 irabazi eta 3 galdu ditu, eta defensarik onena momentuz, gaurko partida konton hartu gabe, 208 tanto ditu soilik kontra. Zelai erdian da joko hemen Landaretoki Rugby zelaian. CRZ, baloiaren jabe, eta Hernanien zelaiko 10 metroko lerroaren inguruan, alboko sakea izango da. Hain justu ere, aipatzen dugu tarteka Hernani dituen baliabideak, laguntzaileak, papergintzan diardun garbi iragarkia, Cominter. No cerréis pasillo, ¿vale? No cerréis pasillo al entrar. Bien. Muy bien, hay juego. Ezinbesteko dira taldeari eusteko.
Zelai erdian, jarraitzen du CRZ baloiaren jabe izaten. Markagailuan ere bai, utz eta 6, 20. Minutura horbildu garenean. Orain, erasoan eskura jokatuz, baina momentuz Hernanien defensa ongi erantzuten ari da. Zelaia lokaztu xamar dagoia da, baina eskura jokatzeko autua egin dute madrildarrek eta baita jokaldik aparta egin garretak ere. Saiatzen ari dira madrildarrak erasoan eskura jokatzen eta Hernani erne egon beharko du. Aquí. Vacío, de tu lado. Jon Ander Zapiain baloia eskuetan duela. Ilaratzean jokalari guztiak. Iker Eizmendi bi eskura jaso bikain. Luze. Está bien, bueno, bien está. Bidali du Hansen Unes Goikotxea. Hernaniko ezkerra arroina. Eta baloiari eutxi ali izaten lortu ondoren. Defensako ostika da, baina Amarillo. CRZ lortu du baloia. Bien. Ostikatu ere bai. Dauen lanak Hernanik atzealdean baloi horri bere ganatzeko. Lanean Marco Rotxotegi. Juega. De pie, muy bien. Urrundu nahi, baina gutxi. CRZek baloia jasot, eskuin aldera okerez bagaude Nikolai. Muy bien lo que ha hecho. Eta badoa CRZ partidako lehenen show egiteko bidean eskuinera zabaldu. Elbira jaso, baina plakatu dute zorionez. Eta orain saiatzen ari dira aurrelariak. CRZko jodea jakina. ¡Placaje sin manos! Julio Pie el poste 4. Bien, un pasito atrás 7. Bien, ahora estáis bien. Vale, un paso atrás 7. ¡Placaje! La placa, bien 4, ya está. Santzen baloia jaso du eta horren irekin ondoren. Erasoan CRZ baloia aurrera erori zaiola keja hemen jendea, baina ez. Jarraitzen du jokoak. Ahora se ha adelantado. Eta orain uzartze bildua Hernaniren alde. Baloia erori zeiako madrildarrei. Min hartuta da CRZko Montero jokalaria. Eta segurenik eten egingo dute. Eten egingo Santoro epaileak. Jokoa. Lehen aipatu zein nazioetako gizonezkoen zein nazioen torneoa. Bigarren jardunaldi ari dela jokatzen atzo eta gaur. Lehen jardunaldian Italiak neurri handi batean ez uste eman zuen. Italiak irabazi egin zielako Eskoziari. Naiz eta atzo Eskoziak partida handia egin Inglaterraren kontra. 31 eta 20 irabazi zuen atzo. Frantziak ere nahiko garbi irabazi zion Irlandari. Eta Inglaterrak Gales hartu zuen mendean nahiko ongi, nahiko erraz. Eta badirudi torneoko azken jardunaldiak irabaki lezakela tornea. Orduan Frantziak eta Inglaterra jokatuko dute. Baina gaur Frantziak partida du Galesen. Ea ba, hemen Landaretok irrizu zelaian, bigarren zatiko 25 minutu jokatu dira. Momentuz huts eta 6 CRZ nagusi.
Zigor Korpez lortutako jaurtiketetan, egin ditu 6 tantoak CRZ-ek, beraz, eraginkortasun handia tanto lortzeko, lehen zatian gehiago nagusitu delako jokoan, edo behintzat baloiaren jabetzan Hernani, eta baita zelaian ere, baina Madrildarrek errentagarritasuna handia atera diote beraien aukerei. Eta beraien aukerei, eta horri esker utxeta 6 momentuz nagusi. Eta gainera, zigor kolpea uzartze bildu horretan Hernaniren kontra. Edo beste modu bat ezin da, CRZ aukera izango du, beste 3 tanto lortzeko oso jaurtiketa erresa daukalako agetara. Hagen aurrez aurre dagoela esango genuke, izango dela jaurtiketa, eta orain arte, joko zabaltzaileak Douglak ongi asmatu du langintza horretan. Beraz, arriskoa dauka Hernanik, ligako 4. partide galtzeko arrisko handia dauka. Hoixe. Asmatu egin du, hagen artetik pasarazi du baloia, CRZ Pozueloren joko zabaltzailea. Vamos Hernani, que se puede. Douglak hain justu ere. Lehen zatiko 27. minutu, bigarren zatiko barkatu 27. minutuan, huts eta 9. 5, vale. Me falta el 7 amarillo, ¿no? Ahí está, el casco rojo que está allí saliendo. Egia esan, bueno, ordu erdia betetzear da, baina 9 tanto ditu aurretik CRZ-ek, eta gutxinik Hernanik ensego bat egin beharko du, laburtzeko markagailu hori. Bestetik, aipatzen dugu beti, partida guztietan, motor bat zozketan duela Gelsukar lantegiak, motor hori aurtengo Garagardo azokan zozketatuko da, baina zozketarako txartelak partida guztietan jartzen ditu zozketa horretarako. Moto bat eskaintzen du Gelsukar enpresak, eta bestetik laguntzaile dituen Karabel gasolindegia, Abia enpresak, Iparra telepitza Hernanik duen telepitza lantegiak, Keinu, Trasteliku, hoi denak beharrezko ditu Hernanik, eta baita Zikuñagako papelera Gipuzkoana eta Autosuedia kotxen salmentara bideratuta den lantegiak. Perfait ere laguntzaile du Hernanik, metalezko harresiak eta barandak. Eta repaso egin ondoren Hernani dituen laguntzaileak gogoratu behar dugu, klubak talde asko dituela eta horretarako dirutza ere behar duela. Pentsa, senior mailan Hernanik gizonezko eta emakumezko talde badu. 23 urte azpiko talde bat ere badu gizonezkoen taldean, eta horrek ere bidaiak ditu ara eta ona. Gaur gainera partida honen ostean, Hernani CRZ Pozueloren ostean,
23 azpikoek ligako partida dute, hau bukatu bezain pronto, ordu bitarritan, Barcelonaren kontra. Hortaz, 23 urte azpikoak ere, bere gastuak ditu, bidaietan, eta horrez gain, 18 eta 16 urteko gizonezkoen taldeak ditu erranik, gaur etxean jokatu behar zuen, etxean edo atzo, baina ikusita nola dagoen zelai nagusia, eskatu diote Donostiako Atletikori, Atletiko San Sebastiani, zelaia han jokatu ahal izateko, eta esede handia egin dio Donostiako taldeak, Atletikok, han jokazezan, beran jokazitzan, 16 eta 18 urte azpiko partiduak, beraz, mila esker Donostiako Atletikori. Horrez gain, eskolako taldeak du, erranik, 12 eta 10 urte azpikoak. Ikusten duzu beraz, gastuak denboraldian zer pilatu egiten dira, eta hori erantzun behar zaie. Orain erranik hemen, Landare toke rugby zelaiko partidan, Xabat Untzuek, Unas Goikotxearen lekua hartu du, lehen lerroan jarduteko. Anar zelosegi baloian, zelai erdiraino ailegatu dira Hernaniarrak, jokoan. ¡Placador! Orain Uztatze irekia, berriro. Olibentza baloia jaso, eta Andoni Larrarte ere, orain dela gutxi zelairatu da. Plakatu dute, hala ere, eusten die baloia gerlanik, Anar zelosegi behintzate baloia eskuetan du, zelai erdiraino. ¡Placador! Sí, es el Hernani que la está cogiendo, vale. Perfecto, muy bien. Olibentzak dira, Iker Reizmendik, Daja. baloia bideratu dio. Andoni Larrarteri, eta azkenean, baloia aurrera erori zai Hernaniarrei, eta Uztartze bildua CRZ-en alde. CRZ-en, 17 zenbakia ere bigarren zelaian zelairatu da, Gonzalo. Etenaldi gehiago izango da, baina horreketengatik batez ere. Erlojuari dagokionez, ordu erdia pasada, eta asko jota 10 minutu ulertzen zaizkio Hernani buelta, markagailu hori buelta emateko. Eguzkirik ez dugu, hemen, eguzkia beti dago, baina gaur bintzat estalita dago, hala ere rugbien aritzeko temperatura edo zbero aldetik ez da batere arazorik, zelaian zelaian lokaztua da, jada, eta legineak eta bi egin behar dira baloiari eusteko aurrera joan ez dakien jokalariei. Eta Euskarriko talde nagusia Baiona da, Frantziako top 14an diardu, eta azken aldian, iruditzen zait, bera egin duela epitin bat, atzo ere galdu egin zuen, ea ba. Hemen jarraitzen du Hernani eta CRZ-en arteko norgehiagokak. Eta etenaldi gixeago hori da gertatzen bigarren zati honetan, uste dute pentsatzeko arrazoiarengatik, zelaian egoeragatik, eta aipatu nahi dugu, lehen esan duguan bezala, 11. jardunaldi honetan, atzo partida jokatu zela, Sanku batek 31 eta 20 irabazizion Zaragozako Fenixik, eta gaur jokoan dira 12 aurrera, Valentzia Gernika,
12 hasi da, edo astekoa zen Larrozas Cisneros, eta Alaber, Belenos eta Lesabilezen artekoa. Horiek ere, bi horiek, Hernani Pozulo bezalaxe, ordu berean hasi direnak eta ja amaitzer dira 3 partidak. Eta gauzak bide zuzenetik badoaz, sailkapenean Sanku ate jarraituko du lehen postuan, lehen aipatu ditugun 39 puntu horiek dituela. Naiz eta Gernika edo gainerako taldek irabazi, Sanku bat izango da nagusi. Se ha sacado la mano, se ha sacado la mano encima. Juega, juega. Tranquilo, capitán. Tranquilidad. Sí. Vale. ¡Caje! ¡Un lío bien atrás! Aquí un 19, 19. No, estás delante. Gracias. Baloiaren jabetzan, orain ere erasoan da. 19, hay que seguir bajando. Momentuz, Ekaitz Arrozpide defensa urrundu, zangoz, baina berriro Hernaniren zelaian diardute Madrildarrek. Baloia hori bai, Hernanik du orain jasoan, eta berriro zigor kolpea Hernaniren kontra. Retenido. Santore epaileak, baloia ez askatzea egozten dio Hernaniko jokalariari. Eta gainera, momentuz mina hartuta da. Xabi Garmendia, ez, altxatu da. Es un reto. Berari adierazi dio. Eta zerren aldeko zigor kolpea. Eskasera, alboko sakera. Minutu gutxi geratzen dira eta kosta egingo zaio Hernaniri defentsatik irten erasoan jarduteko. Baina tiradi taldekidei zorroz jarduteko. Vale, bien, contrasto delante, vale. Baina 5 minutu geratzen dira. Eta arriskuan du laugarren partida galtzea Hernanik Elite Liga honetan. Lo. Jada ikusten duzue irudietan Paciencia. zelai nagusiaren bigarren zelaian, ondokoan, Barcelonako 23 urte azpikoak 23 urte azpikoak berotzen ari dira, ondorean jokatuko duten Norgeoka Hernanien kontrako Norgeoka prestatzen. Aipatu dugu bigarren zelaia, aspalditxo da Errekaldetik, zati bat Errekara erori zen, eta berdegunea oraindik osatu gabe dago, hori bai entramentutarako erabiltzen dut. Ea, Arturo Rivas hemen, jokaldia antolatuta Hernanik, Jokin Esa con cabeza, es ventaja. Tiene el número. Olibentza, Yolande Zapiain, Olibentza berriro. Placaje 6. Fuera. Usartze irekia eta baloia. Ekaitz Arrozpide bideratu eskuinaldera Errekaldera. Zigor kolpea lehendik adieratzen zuen Santore epaileak. Eta ea ba. Piskat burua altxatzen duen Hernanik. Siempre para. Gogoa bertiztu. 6. Alboko sake hau. Edo. Alboko sake. Hay un contacto. Cabeza con cabeza, ¿vale? No es de alta intensidad, por lo tanto solo golpe, tener cuidado, ¿vale? Placa muy herido. Epaileak eten egin du jokoa. Hitz egiteko CRZ-ko kapitainarekin, eta orain Ekaitz Arrozpide baloia eskutatuela. Luze, eskasera albora, eta gainera Hernaniren alde izango da eskas hori. Que no me oyes, has dicho. Que no me oyes. ¿Eh? Ah, vale, vale. Gogoa berritu A 10, a 10, a 10.
Aspaldi Mira, mira. txosterako aritu CRC-ren Más atrás. Eta orain bai, eskasa, Vale. 6 jokalari, Ilaran, Joranderrek... No participan, vale, placaje. Vale, vale. No han participado, vale. Uzartzen laxua osatu, Xabi Garmendia, Xabo, baloia bi eskutara. Uzartzen irekia, baina baloia lapurtu egin diete. Placaje! Han lokatza handia dago jokaldi horretan. Eta defensa zorroz... Se la ha robado arriba, se la ha robado. Eta baita baloia lapurtu ere, eskuinaldera, Nartzelosegi jaso du baloia. Laguntza izan beharko du, errugbian garrantzitsua delako laguntza. Placaje! Irekia bai. Primero, bien. Jarraitzen du Julio. Eta orain Xabi Garmendia baloia hartu eta agintzen. Placaje! Uzartze irekia ea hori aprobetxa dezaketen, baliatzen duten Hernaniarrek. Baloia jaso, berdegunetik Olibentzak. Ezkerraldera. Abiatu du jokaldia Ekaitz Arrozpidek. Placaje! Jarraitzen dute agintzen Hernaniarrek ezkerraldera. Defensa zorroz ari da. Eta berdoa zerrezen handiena, defensa da gaurkoan. Zigor kolpea Hernaniren alde. Joko azkar jarri doan Nartzelosegi. Eskuinera bai, Iker Izmendiri baloia pasa, baina defentsan da. Zaila du zen defensa lortzea, gainditzea, baina saiatzea da ezinbestekoa. Uztartze irekia, ensegolerrutik 10 metrora, Hernaniren aukera. Uztartze irekian, ea ze asmatzen duten, aurrekoan zigor kolpean agetara jaurtitzare, segua izan daiteke, ez da llegatu Xabat. Xabat unzu ez da llegatu zego lerrora. Eta ondoren CRC defensa egiten jarraitu du. Eta aurrera pasea. Eta amaitu da norgehiagoka. Amaitu da norgehiagoka. Ez du luzapen handirik egin, epaileak Santoro baina tira. Berak agintzen du. Eta 11. jardunaldiko norgehiagokan Hernanik 4. norgehiagoka galdu du. Gaur Landare Tokio Rugby zelaian Madrilgo CRC kontra 8-9 galduta. Jarraitzen du ez dakigu zer egin duen Larrozas taldeak, baina kolokan izan dezake 4. postua Hernanik, naiz eta momentu zeusten dion 4. postuari. Partidei dagokionez, lehen zatian gehiago agindu du Hernanik jokoan, baloiaren jabetzan ere nagusi izan da, baina errentagarritasuna CRC-ek lortu du izan ere, baliatu du 40. minutuan baliatu du zigor kolpea gauzatzeko eta amaitzean, lehen zatiaren amaitzean izan da gainera, 8-3koa bigarren zatian jarraitu du CRC-ek zenbait zatitan agintzen eta horri esker, ensegurik ez, baina zigor kolpe 2 eragin ditu eta zigor kolpe horietan lortu ditu CRC-ek gainerako 6 puntua, 6 tantoa. Ondorioz, 8-9 gailendu da CRC taldea. Joanekoan 21-22 nagusitu zen Hernani, baina gaur alderantzizkoa izan da. Emaitzare estuarekin. 12. jardunaldia, ja gure konexio bukatzear dela, aipatuko du 12. jardunaldian, datorren asteburuan izango dela, hain zuzen ere, Hernanik 22an igandean, hemen bertan, Landare Tokio Rugby zelaian jokatuko du, Valentziaren kontra. Gainerako norgehiagokak, Cisneros eta Gernika, larun batean,
6etan, Zaragozako Feniz eta Las Rozas igandean, Les Abelles Valentziako San Cugat larun batean 4etan, eta gauza bera Pozuelo Belenos. Hori 12. jardunaldiko norgehiagokak izango dira. Beraz, gure partetik, lantalde osoaren partetik, datorren igande arte ongi izan.